esan, zaila zaitik, ni desastre bat izan naiz beti, oso begin, onartzet, desastre bat izan naizela, baina, jarri zizkuen niko garbi, zein behar ginen, ontzi, jarri zizkuen, ondakik hori da, organiko alde batea, estia bestea, eta azkenen jartzea da, jartzea zer, eta, txabat o ontzi baten plastiko, pilatzen jozun bezala bastatzen jozu, eta organiko etorrein da nire kason, nik xamurra dakat, katxarra handi bat dakat, botatzen jot eta kameran saltzen da. Eta orduan, goize pasatzen eta ez da beste zaikan. Ez da, aurruna pentsatzen ginen kriston euskari izango zela, bana bezala, bendurra da. Euro egin garrinen bazatzen, Horreko izango da nauti dadekia eta azkenean bildurra da, ez da egun hortik. Zer tamainetako da zorganikoa? Hortakoa da horrekoa da? Bai, hori izan ere, baina horako dakar da, bai, pentsatzen... Noski, hobetzeko egon gila gauza eta astelenetan pasatzen zaio, organikoa, ostegunetan, larun batetan, batzutan gehitxoitea, eta, kami izaldi egin esan, itxoiak, beste ontzi bat aterako eta hola montatzeke, eta igual hori mego, politzak esan nahi dut, igual egin gutxi dira, o beste un bat gilo jarri politzake, hori guztien beti, hola montatzeko, alde hortatik, xamurra bintzen, xamurra. Ikusituko hemen nora gauden lau hondakinatara jasotzeko edukiontziak. Grixak errefusa, papera eta kartoia urdinak, ontziena horiak eta organikoena marroiak. Eta horretaz gain dago erroparena. Leheno herrian puntu bakarrean zeon erropa jasotzeko ontziak eta gaur egun daude bi bilketa edo emergentzi puntuan ere jarri ditugu. Jendeak eskatu zituen eta barruan sartu genduen eta egia esan ondo funtzionatzen du. Orduan, lehen oso dizuten bezala, momentu zirikita daude. Hogeita lau urtean irikita daude, orduan, edozein herritar etorri daiteke ona eta gustu bere hondakin atala. Baina asumoa da iztea, horregatik uste ditu hemenela hasi gehan ja izteko sistema montatzen. Orduan, norbaitek ezin baldin badu atezateko ordutegira moldatu, justifikatu din barko du eta emango zaio txartela ona sartu ahal izateko. Beste erabilpen bat ere emango jauna da, imaginatu ezakite, nik larun batean bazkari bat daukadala eta kriston jende pila eukietela etxean eta asko sortuko dutela. Eta ez dela itxoi nahi, organikoa datorren astelenean, urrengo astelenean ateratzeko. Orduan, eskatu ahal izango dut sarrera txartela, ordaindu inbarko dut kosto hori, eta orduan naiteke eta bertan duzu. Erabilpen bakarrekoak ere izan daitezke. Gadakin nolako hori lanien da izaten duen jarduerek eremu bat izaten da, nolako eskontrotako. Hemen nolati udaletxeakin harremanetan jarrizko partikular bat horra bat indula, ertekiz ondakin dakala eta normalian esatzen dut, botazazun horrea, batzuk egiten dute biri jorratu eta botatzen duzun esan da gotoke. Horikoa izatea, igual obra ere igual lizentzirik gabe, edo lizentzia baldimak ere ezagik gastuak, lehenko itxura izan, zin bastarrota, eta soperratuta, berde lauki handi horieta, guztia. Eta izkonbrok eta ez zaitzu altzatzen mendialdeen edo erreka bastarretan, horolako... Bueno, hori beti da nik egon da, erreka bastarrek hori kulturala izan da hemen. Gaur egun ez da atzeman gehitxuan ikan, jarretzen dira sako koltza bat, ondakin koltza bat, hori nolate Zidora da, Hauxe informazio bulegoa, permetatu dituguna, daude irakita maia, bi informatzaileak, hasieratik proiektuan parte hartu dutenak. Eta, beraiek zer egiten duten, pixkat denetik, alde batetik, herritarrek dituzten zalantzak eta dudak eta guztia nahi etortzen dira, behaien bitartez egiten dira. Motza guztako zalantzak, dudak, iritzia
guztiak eta bar duten dira, orduan, informatzea herritarren doako telefonoa dakate, doako telefonotara deitzen dute, eta beraiek atenditzen die, nahi duten eskaera edo zalantza edo argitzeko, ezta. Eta bestetik, pixkat hau da kanala, biltzaileek eta jasotzen dituzten intzidentzik eta beraien bitartez, informazio bulegonen bitartez bideratzen dira. Biltzaileek, lehen ikusi dut edo eskan esplikatu dut edukiontzin baten edo zerbait ataren bat gaizki aterata baldin badago edo organikoa tokatzen den egunean ontziak ateratzen badia edo hori jaso egiten dute paperetan, intzi bezala, eta gero Amaia eta Iratirik pasatzen dire. Amaia eta Iratik herritar horren gara jotzen dute esateko, ez dela ondo egin edo zergatik egin duten hori, pixkat hori argitzeko, ez? Eta orduan, hori da, leheno, kamioia hemendik pasadanean, ustu du horre tabernoaken, eta gero hemen gelditu da, eta elkarren die beraiei intzidentzia. Gelditu da, eta elkarren die. Eta beraiek intzidentzia horiekin ja lanean hasten dira. Herritarren gana jotzen dute, pixkat hori zuzentzeko. Eta alik eta azkarren intzidentzia horri soluzioa duten bidea emateko. Eta pixkat hori, gero herritarrak, denetik galdetzea, denetik eskatzea, denetik honea etortzea. Baina lasaiago, hasieran igual zen nervio gehiago eta baita ere erabiltzen zuen pixkat desagatzeko, herritarrak nintzut hasiera hartan. Baina guain oso ondo, jada interesa zagantza eta soluzioa. Gizartean erantzun mailan eta pixkat jendearen kontzientzia hori ez da iristez. Eta esatekoaren jardun galegin guztionak lortu du iristea eta jendearen parte-hartze aktibo hori. Jendeak konturatu da araz hori ez dela ez gure udalekoa, ez hori atzungoa, ez San Marcos eta ez inoren orokorren denok erabiltzen ditugun, denok gai horiek, ondoko datu harreko gako. Eta hori da gure ikustete altxorra, eta batez ere esan, herritarra sentitzen dela aktibo dela, eta zerbait